Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak. Orain da, orain da, orain da. Anitz egiten ordutegia finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Oraina non ote da gozatzeko aukera ta bizitza bizitzeko zoramena. Geroko hauztazu egin beharraka aztu egintzazu gustokoena. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude. Ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara errobotak aurretik programatuak ta askatasuna ere behar dugu. Oraina non ote da gozatzeko aukera ta bizitza bizitzeko zoramena. Geroko hauztazu egin beharraka aztu egintzazu gustokoena. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat diren ez dakit. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan zu ibili zara nire atzetik, ta zenbatetan ni ibili nazure bila. Ta zenbatetan zu ibili zara nire atzetik, ta zenbatetan ni ibili nazure bila. Gazte zoruak gu ezartu ere du sekula taberna tardu txikiak. Etxepe da gure txiaputzua beti ordaindu gaba gure ere mu seinale batemu nire buruaie beti dauela galdezka. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat diren ez dakit. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan zu ibili zara nire atzetik, ta zenbatetan ni